Veni Creator Spiritus, mentes tuorum visita, in ple superna gratia, quae tu creasti pectora. Amen. Alleluia. Sancte Michael, ora pro nobis. Sancta Maria, Ora pro nobis. Sancte Michael, Ora pro nobis. Nobis. Ora pro nobis. Sancte Michael, Ora pro nobis. Mater Christi, Ora pro nobis. Jaunak esana, Zuri jauna. jauna zuekin. Jesu Kristoren Evangelioa San Markosen liburutik. Aldi hartan Jesusek esan zien, jainkoaren erretua lurrean azia egiten duen gizonaren antzekoa da. Gizona logabez eta jaikitzen da goizean, azia ernetzen da eta azten doa, eta gizonak ez daki nola. Bere berez ematen du lurrak guzta, lehenengo lastoa, gero gurua eta ondoren galgituaren beteko alea. Eta alea presa duenean, ikasten zaio, lehenengoak baina bertariak, jaunak esana. Jauna zuekin. Jesu Kristoren Evangelioa San Lukasen liburutik. Orduan Jesusek parabola hau esan zien. Zutago batek ehun ardi izan eta bat galtzen badu, ez alda 99ak larrean utzita gandulkakoaren bila joaten aurkitu arte, eta aurkitzen duenean lepoan hartzen du pozik, eta etxera iristean lagunei eta auzokoei deituta esaten die. Poztu zaitezte nirekin, aurkitu dudan galdu zitzaidan ardia. Hara, nik esan, poz handiagoa izango da zeruan, bihotz berritzen den pekatari bakar batengatik, bihotz berritu beharrik ez zuten 99 zintzoengatik, baino jaunak esana. Jauna zuekin. Jesu Kristoren Evangelioa San Juanen liburutik. Jesusek esan zien, ni naiz egiazko mahatxondoa, eta nire aita da mahastiraria. Niregan fruiturik ematen ez duen haiena moztu egiten du. Eta fruitu ematen duen guztiak ematu fruitu gehiago eman dezan. Zaudete nigan eta ni zuengan. Haienak ez dezake berez fruiturik eman, mahatxondoan ez badago. Ez da zuek ere, nigan ez bazaudete. Jaunak esana. Bere bereinkazioa jaitsi bedi zuengan. Amen. Sancte Michael, Consolatrix afflictorum,
Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, bideok aitor ditzagun biltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala, ospatuak izateko. Errukin jauna, Kristo errukin, errukin jauna, errukin da jainko guztizantua eta gure pekatuak barkaturik eraman bezala, betiko bizitzara. Aintza zeruetan jagoiko ari, aintza zuri jauna, aestera zuri, eta bakea lurrean aregoko gizonei, hain handita eder zaitulako, goraztu edekatu azu, gorespen zuri, hauspesa bulta eskerrak zuri. Goiko jauna, zeruko errege, jagoiko aipat guztia duna. Aintza zuri jauna, zuk entzen duzu munduko bekatua, erruki jauna. Zuk entzen duzu munduko bekatua, entzun gure deia, aitaren eskualdean jarri zaudezu, erruki jauna. Aintza zuri jauna, aestera zuri, zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goikoa Jesukristo. Espiritu Santuarekin, aitaren agitan, amen. Aintza zuri jauna, aestera zuri. Egin dezagun otoitz, hainko hau guztiona, hilen artetik dizue gure jauna goresteko, ospatzen ditugun egun pozgarri hauek, egizu oroigarri horietan aitortzen deguna, beti gure ekintzetan bete dezagula zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizikoetan, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apokalisis librutik
Jainkoaren indarra eta erregetza eta bere Kristoren ahalmena. Agindu izan baita. Gure senideen salbatzailea. Eta Jainkoaren aurrean gau eta egun salatzen zituena. Haiek azpiratu dute bildotzaren honaz eta eman dute aitormenaz. Bere bizia ez bai dute izan maiteago heriotza baino. Poztu zaitezkela zerua eta haietan bizi zerateno. Jesusek erantzun, Felipek zuri deiekin baino lehen, pikupean zeudela ikusi zitudanik. Natanaelek erantzun, Rabbi, Jainkoaren semea zerazu, Israelgo erregea zerazu. Jesusek erantzun, pikupean ikusi zitudala, esan dizudalako, sinisten aldezu, hori baino handiagorik ikusiko duzu. Eta esan zion gainera, haranik egia esan, zerua zabalik ikusiko duzue, eta Jainkoaren engeruak gora eta bera, gizonaren semearen gainean. Jauna, esana. Aurtengo berriz ere, gure Xabiren irudia, Aralarko engeruaren irudia, hemen txeleku aranon. Aspaldiko tradizio bati eutsiz. Halako tradizioak, hau da, santuen edo aingeruen edo abarkimenen irudiek herriak modu oizkoan bisitatzearen ohitura erdi arotik datozen ohitura batzuk dira. Lehen, garai batean, horako ibilbide asko egoten ziren. Bai Nafarroan eta bai beste leku askotan, halako santuen baten irudiak zenbait herri edo zenbait baien bisitatzeko ohitura eta egoten zen. Eta gehienak galdu egin dira. Egia da, gure garaiko bizimodu modernoa ezberdina dela, eta jendeak ohitura eta herriek ohiturak eta galtzen dira askotan. Eta horako ibilbide gehienak galdu dira. Gure Xabiren ordea bizi dira. Eta horrek benetan altxora handi bat daukagu, eta horregatik guk eutsi behar diogu horako ohitura ederrak. Zergatik? Ez dakigu oso zergatik. Alde batetik, esango nuke, gure herriek oso barneratu daukana tradizio ederra gure herrietan oso sustaitu dago Xabiren tradizioa. Bestetik, herri askotan hermanoen etxeak, halako ohitura zaharrak baita ere, Ordu Miguelek eta
badago zahar batzuk gauza sotil ere, esango dute, San Miguelen ibilbidean ere oso pieza importante izango dela, baina momentuz bizirik dirau tradizio ederra eta guri dagokigu eustea halako gauzak ederrari. Hainbeste mendeetan mantendu dena eta gurean aiatu dena bizirik. Pentsatu behar dugu, herriek eta familiek eta bere lehenko gauzei, bere tradizio eustea oso gauza balioso dena. Eta Euskaldunak halako herria izan du behar, gureari eusteko herria. Eta gauza kuriosoa da, gure hizkuntza bizirik mantendu dela inguruko herri guztik denek galdu dituzte. Europako herri guztik denek, ogitarrik denek galdu dituzte bere jatorrizko hizkuntzak. Eta latina, edo eslavoa, edo germanikoa, eta beste hizkuntz diferentek herri gehienek galdu dituzte bere jatorrizko Euskal Herriak ez. Bere hizkuntza mantendu du, pasatu dira erromatarrak, pasatu dira arabiak, pasatu dira zenbat eta horrek halako nortasun berezia ematen dio gure herriari. Eta San Miguelen ibilbidea ere modu analogikoan ere halako gauza dela esango dute. Mantentzea, gordetzea gure lehengo ohitura, gure lehengo usarioak ezinbestekoa dugu gure nortasuna zein da garbi edukitzeko. San Miguelen irudiak eta mendez mende, urtez urte, izugarrizko aldaketak, kambioak, bizitzea ikusi behar izan du. Garai batean mando berean etortzen zenetik, orain kotxean, zinporora etortzen gara, azkar autobiatik akintzetik etorri gara, gari berranatik barna, etorkizunean segur asko, ez dakigu dron baten gainean, edo platiko goan baten gainean, etorri zen San Miguel, aresotilonean, kasi segundu batzutan aiatuko da, baina aldaketa horien erdian ere, eta baita ere gizarte aldaketak, gure lanbideak, bizitzeko modua, sinismenak ere bai aldatu dira asko, baina urtero etortzen zen berdin gure San Miguel, mezu berbera gogoraraztea. Ez dakigu, zuzen ere gure San Miguelek bere mezu nagusia, bere mezu principala, beti berbera. Nor jangoiko bezala, inorez jangoiko bezala. Bidea bere izenaren esanaia, eta urtero gogorazten du. Ez dagoela ezer, ez dagoela inor jangoikoarekin konparatu daiteke. Mundu ontako imperioak, mundu ontako handizkiak. Denak desagertuko dira, aurrekoak desagertu dira bezala. Erromatarren imperio asirio, imperio humanitario, danak goitik bera desagertu erori desuntxitu egin dira. Egon dira pertsonarik botere zuenak ere, historiak zehar, danak hil eta desagertu dira. Gaur egungo botere txuak ere, gaur egungo Trump edo Putin edo Xi Jinping edo gaur egungo botere txuak desagertuko dira eta haietaz ez da apenas deus geratuko. Historiako liburu baten, 3-4 lerro akaso. Baina, gehiago, jangoiko beti horrego. Eta kuxe da, San Miguel gogorazten duguna. Alde batetik, ez gaitzala beste ezerk liluratu. Desagertuko delako, pasatzen dira mugak direlako. Eta beste aldetik ere, ez gaitzala ezerk ikaratu. Pasatzen delako, bukatzen delako, eta jangoikoa beti horrego dela. Kuxera, urtero San Miguel ekartzen digun, itxaropen mezua, alaitasun eta poz mezua. Jesus piztu dela, jainkoa egin gaituela, gure existentzia ez dela kasualidade bat, eta gaineko guztia bukatu eta pasatu egingo dela. Baina jangoikoa beti horrego dela. Eta gainera, gure irudia oso berezia da. Beti San Miguel irudiren bat ikusten dugu, deablo kontra burruka, lantza bat eskutan daudela, edo ezpata, edo labana, olako bat, beti harmanik batekin. Gure irudia ezberdina da. Hain zuzen ere, zenbait aingeru bizantinoen irudik, oso antzeko dira, buru gainean
erakusteko. Batzuk Biblia eduki dezakete edo eta honek gurutze erakusten dugu. Horrek ere ulertzen ematen dugu oso aspaldiko irudia dela. Oso aspaldikoa. Badakigu, 18. menderako irudi hau arriskua zegoela. Garai hartan abestiku gehienak, orain ere izaten da, kanpotarrak izaten zituzten. Baina 18. mendean, bastandar bat, Irigoyen abestikua izendatu zuten Iruñako abestiku bezala. Bera, bertakoa zen, euskaldunak garai hartan asko ez egiten erderaz, eta gauza zen benekin hitz egiteko, eta gainera hemen ohiturek eta txikitatik ezagutzen zituen. Eta bera eduki zuen halako ideia magistra. Aingeruaren irudi jatorrizkoa barruan egurrezkoa da. Eta berak erabaki zuen enboltorio metaliko hau osatzea denbora luzeagoa iraun zezan. Eta momentuz 300 urte luzatu dizkio bere bizia eta gure esperantza da askoz ere gehiago izan daitezela. Eta baita ere, eta honekin bukatuko dut, gurutze erakustearekin batera ere, bere barnean gure aingeruak dauka Nafarroko errege batek Jerusalemetik ekarritako Jesusen gurutzeko espatxo bat. Hain zuzen ere, Santa Helenak Konstantino enperadorearen amak aurkitu zuen Jesusen gurutzea 3. mendean. Garai hartan izan Jerusalemera, garai hartan zeuden arkeologorik onenak hartuta eta eskabazioak egiten hasi ziren arkitu arte. Eta bereiztu zuten Jesusen gurutzea ebangelioetan agertzen da bezala Pilatok agindu zuelako kartetxo bat jartzen zutela gainean. Jesus Nazaretarra, judutaren errege, Inri askotan jartzen du, iniziera dira, latinez, grekoz eta hebreoz zegoen. Baina gauza kuriosoa, hebreoa eta arabea eta hizkuntza horiek idazten dira eskubitik hasi eta ezkerrerantz. Latina, euskera, gaztelania, ezkerretik hasi. Bazeuden denak eskubitik ezkerrerantz. Eta latina eta grekoa ere eta gero gordezan zenbait uste daude munduan zehar, ustarik daudena Erroman dago, zentako txin Jerusaleme elizan, baina Nafarroko errege bateko dira 1000 urte ekarri zuen espatxo bat Jerusalemetik martillezko kofre batean, eta Romikan konservatzen da kofre hori, eta erantsi zitzaion gure aingeruaren irudia. Hor barrutzen duzke, Jesusen gurutze edo espal bat Samigelen irudia. Horregatik ere reliquia bezala oso baliozkoa da. Guk gaurkoan eskatzen diogu bere mezua barneratu dezakula gure bihotzean eta gorde gaitzara. Beti aingeruai eskatzen diogu gordetzeko, zaintzeko. Gorde dezala harango gure herria kate guztietatik. Gorde dezala Euskal Herria. Infernuetara jaitsi eta 3. egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jangoikoa eta guztiunaren eskuinaldean jarri dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Santu elkartasuna, bekatuen barkamena, haragiaren biztuera eta betiko bizia. Sinistenu
argia, bere indarra, Eska dezaiogun jaunari. Bakea ere eskatuko diogu, zuharazkiak ikusten dugu, telebistan Gazan, edo Ukrainiako segitzen du, beste lekutan ere badaude, agertzen ez dira, komunikabideetan agertzen ez dira, beste izugarriak ere, benetan bakea eta justizia nagusitu daitezen. Eska dezaiogun jaunari. Eska dezaiogun jaunari. Entzun aitagonak bihotzez egiten dizkizu, eskaria Jesu Kristo gure jauna, tartez. Gure oton zapalekin eskatzen dizugu jauna, horrezko opari hau, onara zazu, aingeru zure aintzen aurrera eramanik, eta egizu guretzat sakramentu salbagarri Jesu Kristo gure jauna, tartez. Jauna zuekin. Pekatua eta heriotza ezer ez durik, berak berritu du ondatuta zegoen guztia, eta berarengan izan dugu berriro biziaren betea. Horregatik, Pasko pozez gainezka daude, gizon emakume guztiak mundu zabalean. Zeruko indar eta inguru guztiek ere horregatik dute beti zure aintzaren gorespena kantatzen. Kanta ezagun Thank you.
eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta jan guztiok etatik, hau nire gorputza da zuen zat dena. Afaldu berdinkan, zaturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztiok etatik, hau nire odolaren kanizta da, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizture hau nire oroigarria. Hau da sinismenaren misterioa. Eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari emantu gehituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen dugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu behitasun sora Leon behitasun kukolekin, Florentzio gure hartzailekin eta egizkizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, izteko itxaropenean joatigan gure segideak eta hildako guztiak ere. Bereziki, harako hildako akarritza zuzur horbegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren guk guztiok betiko bizitza egitxu dezagun, jangoikoaren Ana Maria doatxuarekin, San Jose, bere senarrarekin, apostolu, santu egin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zentzagu Jesu Kristo zure semiaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko guztiun hori Espiritu Santuarekin batean, oso daitza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak, aginduta erakosean jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure Jesu Kristo gure salbatzailean noiz etorriko den zaila dela. Jesu Kristo gure jauna, zure semanan apostoluei pakea zuten dizuet, ere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoaren bezala, emaio zure elizaren pakea, ematasun. Errege bizik ezkerak izaldi eta gizaldietan, jauna pakea beti zuekin. Zue pakea.
Egin dezagun ondorio. Jainko agurtena betiko bezirako sortu gaituzu Kristoren piztuera. Ugari izazu gure ganbazko sakramentuen fruituak eta isuri gure bihotzetara jaren salbagaiaren indarra. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jaun ez du egin. Edika zaitzatela jainko guztiaduna, gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak. zaindu. Okay.